Olatz? Egunon, gaurkoan, Kiba proiektuari hasiera emateko elkartu gara. Hainbat ekintza ezberdin egin ditugu azken egun hauetan Kibari ongitorri egiteko. Ekitaldi txiki honekin, Kiba ikastola garela aldarrikatu nahi dugu. Gure konpromisoa adieraziz. Hasteko, ikastolako zuzendariak Zurinek hitz batzuk esango ditu. Katalinek oso ondo esan duen moduan, gaurtik aurrera, Txintxirri Kiba ikastola izango da. Kiba, finlanderaz, esan nahi du atsegina. Hau da, gu ikastola atsegina bihurtuko gara. Horrek esan nahi du, tratutzarrik ez dugula onartuko hemendik aurrera. Bale? Eta horretarako, geletan, egingo ditugu hainbat ariketa, joku eta modu preventibo batean tratutzarrak ekiditeko. Tratutzarretan parte hartzen dute hainbat eragile, sufritzen dituenak, eragiten dituenak eta gainontzeko guztiok inguruan isilik egoten garenak. Horregaitik, aukeratu dugu lelo bezala, elkarri lagunduz dena posible da. Danok daukagu ardura handia tratutzarrak saihesteko. Ados? Gaurtik aurrera Kiba ikastola gara. Ez ahaztu, bale? Agur! Gure ideiak eta asmoak batzeko, lelo lehiaketa bat antolatu genuen, eskerrik asko parte hartu zenuten guztioi. Ez da erraza izan aukeraketa, baina ideia zoragarria dituzue. Baina aukeratu behar izan dugu eta, adin gorrotzatei proposatutako elkarri lagunduz dena posible aukeratu dugu. Txalo beroan. Eta jarraian Kiba bestia aurkeztuko dugu, beraz, disfrutatu.